Zumaian aterrizatu genuen, Urola ibaian gora, trenak egiten zuen bezala, itxasoraino ailegatu ginen. Eta han matrikulatu ninduten berriz ikastolan. Ikastola hartan hasi nintzen konturatzen ni, ez nintzela besteak bezalakoa, ezta? Zeudela ezaugarri batzuk, nituela ezaugarri batzuk, pixka bereziagoa egiten nindutenak. Adibidez, nik euskara maila kaskarra nuen, naiz eta hasieratik ikastolara joan, eta ez neukan beste ikasleen agilidadea euskaraz hitz egiteko. Ez nintzen defenditzen hain ondo, besteak bezala, ezta? Ni bezalako gutxi zeuden gure gelan. 33 ikasle ginen eta Mantxurrian noen seme-alabak izango ginen 3 edo 4 edo. Urretxun ia kontrakoa zen. Eta 3 edo 4 ginen. Eta, adibidez, denek hitz egiten zuten ika, ezta? Itanoa edo, ika. Eta nik ez nuen inoiz ika hitz egin, eta ez nekien ika erabiltzen. Eta orduan denek hitz egiten zidaten ika, eta ni zuka erantzuten nuen. Eta horrek, emate zidan beti komplejo hori, ez da, bestea baino gutxiago, nintzela raritoa, ez nula besteen registroan hitz egiten, ez da. Eta, komplejoak ematen zizkidan. Diferentzia gehiago ere, aurkitu nituen, aparte 7 urtekin, berriz ere lagunak egiten hasi behar eta hori dena, baina hori beste problema batzu dira, baina dena gehitzen da. Gogoratzen naiz, ikastolan zerrenda pasagar zenean, izenak eman behar zirenean, zerbaitetarako, eta esatu zen, Jon, eta abizenak, eta Maia. Maia nahiko abstraktoa da, eta pantalla kamuflajea bezala hartzen duenik. Ez eta bigarrena, eta Soria, eta, bakizu Euskaldunen, ez dakit oraindik umeak horrela ebiltzen diren, baina Euskaldunen mania hori 8 abizen esatekoa, karregilan, ez da? Nik 4 bakarrik ikasi nituen, zitzaila bat interesatzen. Eta denengotik ez nintzen pasatzen posible bazan. Bigarrena Soria. Eta 3. oso forzatuta esan behar bazen, Herrero. Eta 4. ez nuen inoiz esan, igual bizarra atera arte edo. Eskutatu nuela, 4. da Valderrama V handi batekin, eta izugarrizko lotza emate zidan, Maia, Labeja Maia eta hori etzen ezer, baina Soria, Herrero, Valderrama zan tabu, ez da. Ez bakarrik entzun dezakeen txisteagatik edo, baita ere nere barruan ere ez nuelako onartzen, ezta? Ni umetatik hasi naiz giro abertzale batean, beti ezagutu dut giro hori barrutik, eta oso abertzale kontzientzia izan dut umetatik, eta iruditzen zitzaidan inkompatiblea, ezta? Nere barruan neukan borroka interno bat, ezin nuen onartu nere familiaren identidadea. Ezin nuen. Orain dakit hori esplikatzen. Orduan ez nekin hau formulatzen. Baina, holako zerbait gertatzen ziren, nere konplejoak ziren. Igual gehiago jendeak esaten zuenagatik baino, nere konplejo intimoak bezala. Ez hori bakarrik, etzen nire kontzientzia horregaitik bakarrik, ez nuela onartzen nire abizenak eta gauzoiek.
baita ere horrelako giro batean ibiltzen nintzen, umetan. Ni ikastolakoan nintzen, eta futbolean, edo jolasean, edo pandillak, kalean, eta hola, logika zen bereizketa identitarioa. Beti zen mantxurrianoen kontra, eskola nazionalekoen kontra, mercedarioetakoen kontra, monjetakoen kontra, erderaz ikasten zutenen kontra, hoiei irabaztea. Futbolean, balomanon, eskolarteko kanpeonato horietan, ezta? Erabat bananduta geunden, orain ikusten dut oso ondo, ezta? Hori dena atzera begiratuta, nola geunden bi komunidade ja umetatik, eta elkarren kontra bizi ginen bi komunidade. Naiz eta jolasean izan. Beraiek ere gure kontra, baskorroak eta horrelako gauzak, ezta? Eta gu, beraien kontra, orain pentsatuta ez da oso normala, ezta? Nahiko tristea da, umeak ja separazio hortan bizitzea herri txiki batean, ezta? Jolasten ari direnean edo kirola egiten ari direnean. Uste dut ja ez dela hori horrela gertatzen. Bueno, hori dana bizi nuen, eta noski nintzen ikastolako bandokoa, abertzale eta orduan nire etxeko identitate hori eta zaila zen niretzat onartzea. Abizenekin bezala ere, eskolan hitz egiten, igual nongoa da zure ama igual batek bestearen, itziarkua, zarauzkua, azpeiti, zagizer, eta ni beti isilik, ez da? Nintzen atrabitzen esatera cabeza del bueikua. Cabeza del buei izan niretzat, tabu, ez da? Hori diskutatu egin behar nuen. Bueno, horrela eramaten duen nire identitatea eta euskerarekin duen harremana.